Jesusen bihotzaren monumentuaren 75. urteurrena dela eta igandean Eukaristia ospatu zen Urrulmendiko kaperan. Ekitaldia monumentuaren ondoan hasi zen urteurreneko plakaren bedein kaperarekin. Fernando Gotzainak estatua ikur espiritual sendoa dela azpimarratu zuen. Arritzko fede itorpena irudi botoletxe horrek gorazten die, sinestun zein ez sinestunei, historiaren azkenitza ez dela gorrota, ez da zatiketa, ez da xolagabekeria, maitasuna baizik. Mundua bihotzetik alda daiteke, gogorazi zuen Gotzainak. Urkoak bere 35. urteurrena ospatu berri du. Urkoa adibide ederra da, ekintzekiko fedea nola gauzatu behar den jakiteko, eta Elizak borondate honeko personekin gizarte bidezkoagoa eta nahi artekoagoa eraikitzeko lan egin dezakela erakusteko, adierazi zuen Mikel Aranguren bikario nagusiak. Asteazkenean Loiolako Gogartetxeak Gotzainen eta Konferren arteko ohiko topaketaren bilgune izan zen. Gure gotzaiak erlijiosoei eskerrak eman zizkien eta gogoratu zien elizbarrutean etxekoak direla. Tokiko elizako kide izatearen kontzientzia handiagoa izatera gonbidatu zituen, hau da, inplikazio eta erantzukizun sinodala.